Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri berbagaira. Liburu mardula eskuartean hartuta ariko gara gaurko saioan zuhaitzak eta arbolak Euskal Herrian. Ia 500 horri, 100tik gora zuhaitz eta arbola espezieen gaineko informazio asko eta askotarikoa. 1000 argazki pasa, 100 bat ilustrazio, 5000 hitzeko hiztegia eta gehiago. Eta horien guztien gainekoak kontatzeko gurean izango bitugu solaskide, liburuaren 3 egileetatik bi. Jakoba Errekondo eta Markel Arriola Bengoa. Paisajista, agronomoa eta divulgatzailea da lehena. Euskal Herriko sagardoa, bizi baratzea edota etxeko landariak liburuen eta ilargia eta landareak agendaren egilea da Errekondo besteak beste. Eta argian eta Euskadi Irratian astero aritzen da landareen kultura eta jakintza berreskuratzen eta zabaltzen. Harekin batera, gure artean gaur Aramaiuar bat, baso ingeniaria eta errez kooperatiba elkarte txikiaren zein tantai baso jabe kooperatibaren fundatzailea da Arriola Bengoa. Estaldura jarraituko basogintzaren inguruko argitalpenetan parte hartzen du, eta tarteka basabizitzaren inguruko bideo zein idatzizko ekoizpenak egiten ditu. Argitaratu berri duten liburuan jasotako ezariko dira gaur gurekin. Jakoba Errekondo eta Markel Arriola Bengoa, kaixo eta ongi etorri bioi. Kaixo. Hementxe mahai gainean dugun zuhaitzak eta arbolak Euskal Herrian liburuaren egileak zarete biok, Iñaki Etxebeste, Arrasatearrarekin batera, bera ez dago gaur hemen gure artean, baina ari buruzko hitz batzu ere esan nahiko genituzke. Baso kudeaketa jasangarrian doktorea eta ikerlaria da, baso ekologia espazial eta aplikatuari loturiko gaiak lantzen ditu, izurriten kudeaketari, basoen bilakaerari eta estaldura jarraituko basogintzari loturikoak batez ere, errez kooperatiba elkarte txikiaren eta tantai baso jabe kooperatibaren fundatzailea da, zu moduan Markel, eta zuen bion arteko elkarlana ezaguna da, guretzako behintzat bai, Jakoba Errekondorekin harremana berria da, ala aritzen zineten lehenagotik ere? Harremana sortu zen liburu hau sortzeko proposamenakin batera, gutxi gora bera. Elkartu ginen ezagutzen gauen lehenautik elkar guk bera noski, berak gure proiektu bai, sare sozialan bitxartez eta bar, egun bat hartu gauen elkartzeko Abadiñon baso bat ikusten, eta bertan sortu zen gure harremana, indartu zen gure harremana, ezautu gauen elkar bertatik bertara lehengoko bider, eta hor sortu zen bai, apur bat idea, liburu sortzeko idea hori, baino, berak egin zuzkun momentu horretan proposamena. Eta ari gara, orain dela zenbat urteri buruz hizketan? 6 urte. 6 urte. 6 bat urte, behar izan dituzue, liburu ontzeko. Bai. Ni orduako urte batzu banamakizkin, lantzen eta informazioa biltzen eta buruan bueltaka eta egiturak eta bar. Eta ordun suertatu zen, basu haua ikusteko, elkarrekin ikusteko eta bertan ibiltzeko aukera etorri zitzaigun eta hor sortu zen, nik proposamena egin nien, elkarrekin ingote gendu, nola ikusten zuten eta bai. Eta horra zen guztia. Zuk, Jakoba, definitu duzu liburu hau, zure bizitzako importanteena moduan. Eta zuretzako Markel, hauxe da, liburutegi batean aurkitu nahiko zenuken liburua. Zer dauka liburu honek? Zuhaitzetaz eta arboletaz Euskal Herrian hitz egiten, nik esango nuke alderantziz, zer ez daka. Ondo esplikatzeko atzea joan beharko genduke zergatik sortzen den liburu hau, zein den arrazoia. Eta nik uste horrek esplikatzen dula gero liburuan ze topatuko dugun. Arrazoi nagusia da Euskal Herrian izugarrizko jakituria dakau zuhaitz eta arboletaz, bai hizkuntzan aldetikan, bai kulturan aldetikan, erabilerak, ze islada dakan, adibidez abestitan, olerkitan, poematan, esaeratan.
Eta gero erabilerak, horrek ze eragin eukidun gure kulturan, gure komunitatearen bilakaeran, milaka urtetan, pentsatze bali madeu belaunaldi bat atzea jo ezkeo ordu arteko materialik importantena zen, edozein gauzetarako, gaur egun plastikoa da bezalaxe. Eta orduan hori dena galtzen nahi ginala, eta gaina galtzen nahi ginean, era oso zakar batian, pentsatuz beste kulturetan dagoen jakintza guria baina askoz garrantzitsuagoa dela, arboletaz galdetu eta mundu guztiak zeltak aipatzen ditu, edo irlandesak, edo Asturias, eta nire obsesio bat bihurtu zen, hemengo, gero nik familitik datorkit, zerrarila gendun, eta zuhaitzak eta arbolak eta basuak eta bar, eta pixka bat horri aurre egiteko eta daukagun jakintza hori eta ehundaka urtetan liburutan eta toki askotan jaso dan hori bildu eta edonoren eskura jartzeko planteamentua zen liburu honena. Orduan topatuko dugu, zuhaitzak hasteko zer dian, nola lan egiten duen beraiekin, ze erabilerak dituzten, zuhaitzen fitxak, orduan hor dauzkagu deskribapenak, izenak, danetatik. Esaerak, bertsuak, olerkik, abestik, bitxikerik, variedade desberdinak, orduan zuren bilduma bat, danetatik dago, zuhaitza batian pentsatzen dugunean, okurritzen zaizkigun nik uste gauza guztik saiatu gehala biltzen. Eta alaxe, 116 espezie identifikatzeraino, ez da? Adibide bat ipintzearren, Markel, har dezagun Debagoienean ohikoa den espezie bat, eta konta iguzue zertzuk bildu dituzuen haren inguruan liburu mardul honetan. 116 espezie horretatik, Debagoienien segurazki, asko gehienak ez dakit, baina asko topago izango ditugu, ohiko bat esatiarren eta igual adibide bat jartzearren pagu izan alda, ez? Paguek espezie batzuk daukie orrialde bateko fitxa, beste batzuk daukie sortzikue, probat horrek izlatzen dabe espezie horrek gure kulturan daukon garrantzia eta daukon pixue. Paguen kasuen ustot 6 orrialde diezela, itxendo berba paguen deskribapen orokor bat, deskribapen botaniko bat, ekologiko bat, nun bizidan, zelan bizidan, zer behar dauen bizirauteko eta zer behar dauen ondo bizitzeko, bitxikeriak, aipatzen ditugu erabilerak, adibidez uztarritarako erabilizen dela, aipatzen dugu proba berezi bat, 1959 urtien Deban izana pago handi bat mosten Luxia izeneko eskolari batek 120 minutu aukizauela hori mosteko probieselan gauzatu zen, segur zen, nondiz atorren, aipatzen ditugu bertzuek, aipatzen ditugu esaera zarrak. Esaera zarrik, esateko moduan? Ni oain nola nahi batzen. Bertxotan azteko moduan. Paguna bai. Paguak, ez da hor jarri egun zehazki, baina burua busti eta oinak lehor. Ze tresna itzen diezen paguekin, adibidez aizkorak irtenak, ero altzari asko paguekin itzen diezela bai, ustarrixen abelen aipatu gotena, beste hainbat eta hainbat, azkenin gauza asko da zor. Baina, saiatu gara bai, argazki asko jarten, argazkilari bat bai dau proiektu honen atzien, Dani Blanco, eta hori kriston suerti izan da. Atara gizen ditugulako, kapritxos bai argazkixek. Lehen esan dut, ero komenta dozu zelan esan nauen bere momentu esala liburutegi baten topauneko naukeen liburuari, esaten dut hori kapritxo zinal izan dugulako. Nik asko jodot botanikoko gidatara eta basogintzan ibiltzen azenez, biherri izaten ditut apurat euskarri horrek, baina euskarri horrek izaten diez apurat hotzauek. Eta euskarri honek dauko zuhaitzen ezaugarri orokor horrek danak, baina Jakobak esan dago moduen, bere gainontzeko ekosistema horrekin danakin batera, eta euskeriaz eta kulturiaz eta horrekin danakin batera. Eta orduan paguen inguruen irakurti eta irakurti ez bakarrik orokorra edan deskribapen hori, baizik eta gurien lurreratutako beste hainbat eta hainbat hitz, pentseta jate, eta gero niretzako kulturan dauzkaten adierazpideoik erakusten dute
zenbateaino guriak izan dian, ezta? Eta diran, ezta? Edo adibidez, paguan kasuan, pagua zaigeala, hemen erabilera nabarmenena da zuegurretarako. Ez daka iraupen luzeik, ez bustile horrian, ez barrutan, ez da erabiltzen egiturak egiteko, baina altzarik egiteko eta bai, Markelek esan du bezala, baina bere erabilera nagusia da zuegurretarako. Zuegurretarako oso ona da, oso zu berezia egiten dulako, ogilabetan asko erabili izan du da, eta baita ere, nola botatzen dan, beste zuaitzik botatzeztan urte sasoian, eta botatzen da, abuztuan eta irailean hilgoran. Berde-berde da honean, izerdi betian da honean, eta helburua hori da, zuegur berezi bat sortzia. Orduan, olako bitxikeriz josita dago liburua. Eta alako hainbat eta hainbati buruzko informazioa jaso duzue, zuaitzei eta arbolei buruzkoak. Zuaitzak dira eta arbolak dira, ez dira gauza bera? Bueno, bilak dira. Orduan, adibidez, gure kasuan, ni beterrikoa naiz, eta gure kasuan gutzako dana dira arbolak. Beste batentzako danak zuaitzak dira. Beste batzuntzak zuraitzak, beste batzentzako zuamuak, beste batzuk zumarrak. Zumarra hitza gu gaur egun espezie batzui edo famili bati edo genero bati lotze diogu, baina garai batian zen zuaitz guztik azaltzeko hitz bat, aritza bezala. Gaur lotzen dugu kerkus generoko alde batzui, baina bere garaian zen danak zian aritzak. Orduan, hor nola bi hitz dauden gaur egun batez ere erabiltzen dianak, bilak erabili ditugu. Esan dezakegu guri ze iruditzen zaigun zuaitza zer dan, arbola zer dan, baina, liburu honek dauka beste gauza bat niretzako oso importantia dana, eta da, gu hiru juntatu gea, liburu hau egiteko, elkarlanean, hirurok bakoitza gure mundutik gatozti, gure jakintzatikan, eta horrek asko aberaztu du liburua, ez da. Baina, klaro, gu hirurok ez dakigu dena zuaitza eta arbolei buruz. Orduan egin deguna da 15 jakintxuri eskatu liburuan idaztia baita ere, bere kapitulotxua, gauza desberdinei buruz, gu motxak sentitze ginean kasuan, ez da. Adibidez, zuaitzak eta arbolak zer dian esplikatzen du Markel Lizasoainek, filologoa, hizkuntzalaria, eta hortan oso jantzila dan pertsona batek. Zura eta egurran arteko desberdintasuna sagrario alemanek, euskaltzainak idazten du. Doniene atxa nola altxatzen dan, jaietan eta Igone Etxebarriak idatzi du, Labairuko zuzendariak. Jende pila batek partu hartu du, bere jakintza zorrotzoi liburu honta ekarri eta liburua aberasteko. Kasu hoitako bat hain justu hori da. Zuaitzak eta arbolan arteko beste batek idatzi du Aranak, ez? Oskar Aranak idatzi du, ze desberdintasuna da hon, basoa, oiana, mendia. Orduan, hoi nik uste liburua beste gradu batea ematen dutela. Tira, eta espezie ezberdinen gainean egindako lanketa horrek erakusten du nolabait ere, zuaitzen eta arbolen ikuspegitik, gaur egun Euskal Herrian dagoen panorama, ez da? Eta errealitatea da, gure paisaia askotarikoa dela. Nolakoa da Euskal Herriko paisaia? Zaila definitzen Euskal Herrixeneko territorio txikixe da, baina aldakortasun oso handixe dauko. Kliman eta ondorixoz basuetan bebai. Esan gehiko oso modu orokor baten, badaukogula batez bebi eremu, Xurialde Mediterraneu eta Kantabriarra. Mediterraneuen orokorrien edo gutxienez trantzizio leku horretan espezie aberastasuna oso handixe da. Basuek eta orokorrien Mediterraneo isurialdien egonkorra bediez, maso azalera hobeto zain jutako edaz orokorrien, esango nauke hau atrabentzia handixe da, horren beste ezin da orokortu, baina Araban, Nafarruen, baukogu leku oso potentiek, esango nauke arbola aldetik. Kantabriarra isurialdien baukogu bi eremu. Bata da
Gipuzkoa eta Bizkaia hartzen dagoena batez be, eta bestie Lapurdi, Benafarroa eta Zubero hartzen dagoena. Hor banatzen diez bi eremu oso desberdin. Hemendik aldien, badaukagu basogintza eredu intensibuek indarra handixe hartu dau, eta orduen paisaje oso konkretu bat, ez? Kanpoko espeziez osatutako monolaborantzak indartu diez asko azkenengo mendien, eta horrek osatu daude paisaia oso zehatz bat. Ekialdeko, Kantabriar isurialdeko ekialde hortan, lehen aipatu duten eremu hortan, landa gehiago dau, arbola gutxitxo hau daz, paisajiek beste ruraltasun baduko, oso aldakorra da leku batetik bestera, eta orokortasun honetan bebai ezin da asmatu, ondo azaltzen zer dagoen ez. Baina bai esan lehiken ikuste dut leku oso apropos bat dela arbola eta zuhaitz sali ondako, badaukogulako eremu oso desberdinek, leku batzutan arbolako beto da beste batzutan baino, esan beharrik ez dau, baina badaukogu eremu bat nahiko politxe eta aberatza. Eta Debagoieneko egoerari buruz, zer esango zenukete, nolakoa da gure paisaia? Debagoiena da, aipatu duten eremu horretan, pinuen gaitzak fuerte jo dau iparraldeko eremuen hegoaldeko herrixetan ondion gutxi hau, eta aldaketa handi bat aukitzen gabetz. Pinudi horrek galdu diez, eta landaketa barrixek eitzen dabiz beste espezie batzukin, baina eredu intensibo horretan sartzen ga. Esango nauke ondion landatartasun hori edo ruraltasun hori mantentzen dela herri batzutan, hegoaldeko herrialdietan batez be, eta Arrasatetik iparraldera aldaketa handixe igertzen dabil, zelai asko galtzen dabitz, basuek azalera handixe dabil irabazten, eta gabitz paisaia aldaketa historiko bat ikusten. Nik Debagoienan aipagarria dela ustez Leintz Gatzaga. Leintz Gatzaga da adibide garbina Euskal Herriko isuri Atlantiarrian ez dago beste herri bat hainbeste herri lurra daukanik. Herri osoan azaleran zati haundina nabarmena, ez dakitzen badan, 85 edo hori ez dago beste inun. Herriana da, arrazoia garbila da. Gatzatek bizi zian eta gatza ateratzeko dorlak martxan eduki behar zituzten, da orduan sua behar zuten etengabe, ez da orduan basuak ikaragarrizko garrantzia zeukan, da orduan basuaren zaintza ia gaur arte mantendu da, eta hori eredugarria da. Eta nik esango nuke Leno Makelek esan dunakin lotuta, kalitatez eta bioaniztasunez askoz aberatsagoak ditugula Euskal Herriko hegoaldeko basuak, eta hor sartuko nuke Gatzaga baita ere, iparraldekoak baino. Eta da injustu horregatik, hau da, herri lurrak mantendu diralako. Eta orduan, herriaren aberastasunai eta herriaren premiai lotutako kudeaketak sortu dira. Eta orduan horrek ekarri du basuen zaintzak garrantzi komunitarioa izatea. Gipuzkoa eta Bizkaian gertatu dana da alderantzizkoa. Herri lurrak saldo eintzian, 19. mendian, da gehienak privatizatuta daude, eta orduan hor helburu pribatu ekonomiko soilak daude. Ez da pentsatzen, ez bioaniztasunian, ez herrian aberastasunean, eta bar. Eta orduan hor, nik Debagoienan bintzat, aipatzeko adibidea dela iruditzen zait, Leintz Gatzagakoa. Hori da, ez da, eta injustu ere galdetu nahi nizuen, nola egin daitekeen uztartzeko ekonomiaren, aisialdiaren, ekosistemaren beraren behar hori guztiak, ez da? Izan ere, aipatu dituzue besteak beste, klima. Ez da akaso egongo eredu bat eta bakarra egokia izan daitekeenik zuhaizti edo ekosistema guztietarako, baina bai egiteko modu bat edo kudeatzeko modu bat. Nik uste dute Jakobak komentatu dauen aritxik doiela, enfokia, hau da, zeinen bierran arabera kudeatzen diazen baso horrek. Eta oso kuriosu da, Euskal Herrixen gabitz, etengabe galdatzen badaute da beste eredurik, eta ondoko herrialdietara goiet, eta oso garatute da, ez? Europa mailan Euskal Herrixe leku potentia da intensibotasun aldetik. Hau da, hemen bizi dugun zuhaiztixek kudeatzeko modu intensibue, ez da uste dugun moduko normala edo orokorra. Eta hemen daukagun arazuek, eta arazuek zelik ez gaixotasun da izurretiek, baina zelik ez jendartiek zelan persibiruten dauen, edo baso horrek
zelan da zen edo ze ekosistema zerbitzu eskaintzen dituen edo zalantza horredanak oso orokortute da inguruko herrialdietara bai. Eta inguruko herrialdietan, adibidez, Frantzian, Espainian bai, Alemanian, Erresuma Batuen, Belgikan bai, garatu dituen modu oso garatuek, uztartzeko biherroni danak, eta zelabaitxe ez dakitx. Errealitatera erueteko basuen funtzionanistasun hori da noi. Eta hor neko atzeratute gabez gu. Gu, esan nahi dut, eremu honetakoak, Gipuzkoa, Bizkaia. Isuri Atlantiarrekoa. Bai, Euskal Herrixen beste eremu batzuk oso aurretik doietzenak, eta eremu batzutan oso ondo kudeatzen diez lurrepe bai, eta daukagu adibide oso politxek, eta adibide horretako asko jarri ditugu liburuen bai, eta paguen fitxera bueltatuaz, jarri ditugu adibidez Iratiko Oianan inguruko aipu batzuk, Iratiko Oiana be igual ez da kudaketarik zen nahi dut, ez dakit, eredugarri zena, baina Euskal Herria begire, dauko bere potentzialtasune. Eta, saiatu honek irakurli sortuko jakon zalantza desberdin horrei erantzunak emuten testuen bertan bai. Batzutan oso labur, eta bestatutan igual sakondu alizen dugu geixau bai. Edo alderantziz, edo zalantzak plazaratzen. Lehen esan duna, guk ez dakigu dena. Baina ikusten badakigu eta badakigu beste tokitan zeiten dan, eta zein laiken hemen ere, ez da? Orduan, gaur zuk esan dezunan aritikan, garbi da ona da, martxan edo abiatu behar degula etorkizunian zertarako nahi dugun mendila galdetu eta horri irtenbidea bilatuko dizkion nolabateko hitzartze bat eta debate bat, ezta? Zeratik, hor dakau bioaniztasuna, baina daukagu aizialdia. Ni beti esate, mendik ja kiroldegik bihurtu zaizkigu. Hortik jo behar dugu, aziendak hor dazkau, ze gertatu behar du aziendakin. Bioaniztasuna berezioi, hau da, belaziak, larriak, hori garrantzitsua da, energian erabilerare planteatu beharko dugu. Euskal Herria energi gozez bizidan herri bada, eta nolabateko irtenbidea bilatu hartzazkio, eta egurraren erabilera izan daiteke hoitako bat, zen neurri batian mintzat, ezta? Orduan, hoi danak mai gaineratu eta hasi beharra dakau hitzeiten, ezta? Berbagai saioan gaude ikusentzuleak, Jakoba Errekondo eta Markel, Arriola Bengoarekin ari gara, Zuhaitzak eta Arbolak Euskal Herrian liburuari buruz hizketan. Elkarrizketaren batetan irakurri dizut Markel esaten, gizakiaren eta naturaren arteko banaketari buruz hizketan, inflexio puntu moduan aipatzen duzu, eta zentzu horretan liburua badator, ezta, bere ekarpena egitera, kontzientzia har dezagun, betidanik historikoki euskaldunok, Zuhaitz eta Arbolekin, naturarekin izandako harreman horri buruzkoa, ezta? Bai, eta nik uste dut horretan hirurak egiten dugula asko bat, biher horretan, eta uste dut, nik eta gauten zer da, baina sentitzen dut bizi dugula benetan krisi bat, separazio krisi bat, hau da, oin arte, egonestan separazio bat, naturan eta kulturan artekua. Eta aldentze horretatik, pentseta jaten muten diela askotan enfoke okerrak, kudeatzerakotan, edo ustiaketa bat planteatzerakotan, zein basuen ustezko babes bat edo zaintza bat planteatzerako momentuen bebai. Nik uste dut liburuak azaltzen dauen gauza bada, zelabait kultura eta natura bat gauza bat diela, funtsien, jakin izen dugula orekan harremantzen, emundiela bai harreman desorekatuek, eta badazela modu, badazela gakuek harreman hori ulertzeko eta berriro orekak berreskuratzeko. Edo ikusteko nun emuten dien orekak, zelan emuten diezen, baina bateratasun hori asko islatzen dago liburu honek. Eta lehen Jakobak aipatu dauen aldetik bai Euskal Herrixen eta mundu osuen zier, baina Euskal Herrixen bai bereziki arbolak auki daue garrantzia oso handi bat, gure kulturan. Eta bada momentue hori dana batzeko, badaukagulako baliabide oso handixek informazio hori dana biltzeko,
eta ondion ez dugulako guztiz galdu, orduan pentsatzen momentu egoki baten gazela ariketa hau eitzeko. Aipatzi ere bai gukin jogun lana bilketa ariketa badala. Hau da, ez dela obra bat norbere sorreratik datorrena, baizik eta bilketa ariketa oso handi bat, eta saiatu ga ahalik eta modu finenien eta rigurosuenien biltzen informazio hori danoi, hor geratu dain grabaute. Dudabarik? Hasiera bada. Gu bota deguna liburu honekin da gaia plazaratu. Baina bide honetatik segita, adibidez, atzeko partian jarri deguna da liburua egiteko ze bibliografia erabili dugun, ze informazio iturri erabili ditugun, Euskal Herrian ditugun zuhaitzak eta arbolei buruz eta beren egurra eta zurai buruz ikertzeko eta liburu hau egiteko, 500 iturri aipatzen ditugu hor. Orduan, sakondu nahi dunak eta areago ju nahi dunantzako bada hor nun arakatu, ez da. Aldamenian jarri dugu 5.000 hitzek osatutako hiztegi bat. 5.000, azkenean Markelek, Markel izan du akuilua, ez da, eta jartzezuna muga, eta neaino, eta baina beste 5.000 izan zitzezken. Orduan, hor badago nun sakondu, eta nik uste horrek etorkizunean bere bidia egingo dula baita ere. Tira, liburu mardula da, entziklopedia badela ere esan genezake, askotariko informazioa jasotzen duen heinean, askotariko jakinmina, hase dezakeen liburu bada, eta saiatu zarete ez da, hizkuntza ere ulerterraza erabiltzen, jakitunagoak ezain jakitunak izan daitezkeen guztientzako modukoa izan da, nolabait esatearren. Non aurkitu dezakegu liburua eta ze preziotan? Liburua hasteko argia.eus eta bizibaratzea.eus webgunetan eskuratzeko aukera dago. Bizibaratzeako produktu guztik bezala, nekazaritzakin eta lurrakin lotutako proiektu askotan dago eskuragarri, ekonomatotan, dendatan, baserritarren produktua saltzetxusten dendatan, adibidez Arbelen, Aramaion, Erein da Janen, antzeko olako estilo hortako proiektutan gure produktuak egoten dira, eta hor badago liburua baitare, eta bestela liburu denda arruntetan baitare eskuratu daiteke, 50 euroko prezioan. Aipatzi bai, 50 euro diru da. Baina gehiago izango litzakela ez balitz auki ditugun laguntzailegatik, eta horrek kriston lanain jabargiak laguntzaile horrek topetan, eta 60 udalerrek lagundu dabe proiektue. Liburuko hasierako orrialdietan zehazten ditugu udalerri horreik, Aramaio, Bergara, Arrasate, Lenzgatzaga, Elgeta, debagoieneko hainbat udalerri daz, gero pertsona pilo bat egon diez laguntzen proiektu honen atzien. Horrei da nahi eskertza berezi bat egin nahi izen dut zau, eta aipatutako, liburu honek ordu askoak dauko atzien, argazkilari bat, argiako kriston lantalde bat, danak honetan lanien, kostue berez handixe da, eta honei da nahi esker lortu dugu apur bat presio eskuragarri xau baten jarti liburu hau. Tira, eta aurkezpenik ere, baduzue lotuta hemen Baiaran bertan datozen egun asteetarako? 18 eguena Lenzgatzagan egongo ga, eta gero aste honetan bertan hainbat hitzordudaz zehaztute bai, Martizena Usurbil, Asteazu, Astigarraga, eta apurka-apurke joango ga argiak eta bizibaratzen bitxartez publikatzen direz datak, eta suposatzen dugu udaran egongo dela olako atxeden txikitxo bat, eta udazkena potenti izango dela aurkezpenak. Ekainaren 6an Ziburuko azokan eta 13an Gasteizen aurkeztu duzue, zer moduzko harrera izan du, zer moduzko hasiera eman diozue ibilbideari? Oso ona. Ziburun bertako liburu azokan izan zen aurkezpena, eta jende mordo bat hurbildu zen, salmentan letikane oso ondo juntzan, baitare aipatu behar da, liburua aurre salmentan ere jarri zala, atera aurretikan, eta izugarrizko harrera ona izan dula. Gero, aurreko asteburu hontan olarizun indegu aurkezpena, injustu
bertan ibili zialako batez ere Markel eta argazkilaria urte batzutan, liburun azaltzen dian zehaztapeneko batez ere argazkik ateatzen, loriak, azalak, ostuak, fruituak. Eta, gero tokilare alakoa da, ibilaldi itxo batekin, eta oso harrera ona izan zuen, 100 gora pertsona hurbildu zian bertara. Eta pentsatzen dugu, guain azten udara aurretik beroketa ariketa bat iten nahi gehala aurkezpenekin, eta udazkenean eta negu eta udaberria oso gogorrak izango ditugula alde hortatik. Tira, ibilbide oparoa egin dezala, eskuartean duzuen liburu honek, Jakoba Errekondo, Markel Arriolabengoa, eskerrik asko, bioi gure artean izateagatik gaur. Zuei, konbilatzeagatik.